Zara, pentsatu nahi dut posible dela lehiari gabeko bertsogintza bat eta lehiari gabeko artegintza bat. Bai, niri eragin dit zuzenki Aita Plaza izen bat edukitzeak eta zuri eragin dizu zuzenki espazio plaza gizon ez betetako eta espazio maskulinizatu batzuetara eta bar hurbildu garelako nahita ez bertsora hurbildu garen aldiro plaza gizonek bultzatu dituztelako bertsotara, baina horrek ez du esan nahi, ulertu behar denik, inguru, familia edo guraso plaza gizonik ez zuten bertsolariei eragin ez dienek plaza gizonen izateak eta plaza gizonez betetako bertsolaritza batek. Azkenean plaza gizonak baldin badira bertsoaren hegemonia horren parte, ez guri bakarrik baizik eta bertsotara hurbiltzen den orok topatuko ditu plaza gizonak hor. Kontzeptuei buruz ez, goan dut unibertsitarian nintzenean, Donostin ikasten nuenean, ordurako bazegon talde bat plazandreak izena zuna. Ez, orduan, horreri buruz pentsatu gabe, hausnartu gabe, plazan egoteko moduei buruz, hausnarketa sakonik egin gabe eta formazio ondiri gabe ere, ja kontzeptu bezala ja ezagutu genuen bertze hori, ez? Eta gainera nahiko aintzindariak izan ziren emakumearen bertsolaritzaren lanketan eta zentzu hortan, ez? Orduan, horrein dut, kontzeptu bezala agian plaza gizon minon lehen, ez dakit minon bai, atentzioa, oza, gogoan dut izen hori entzun duen lehenbiziko aldiaz, ez? Orduan, gero etorriko da, ez? Presentzia, hotxaren volumena, o, ez? Gorpuztasun hori, horreri buruz hausnartzeko oraindik gai ez ginenean, ja kontzeptu bezala plazandreak entzuna zen. Eta nik uste horrek delatatzen duela, alegia plazandreak deituriko zerbait sortu izanak delatatzen du plaza gizon horren atzean bazegoela berez figura horrek, beste figura batzuk ezkutatzen zituelako ideia, alegia. Badirudi plaza gizona garai batean dela plazan egoteko dagoen modu bakarra eta ezagik, plaza gizona soilik dagoela plazan eta besterik ezin duela egon, baina hori dela beste inork egon nahi ez duelako, baina aldi berean horrek agerian uzten du beste figura batzuen ezkutukotasuna eta ezkutatze esplizitua. Hora, azteko bere eskutik joan nintzen ni, aiz gaztean nintzela, ez dakitzure kasoa ala zen. Zen garai bat guk egin behar genuen, ez egon bertza aukerarik, ez? Horain igual erratatzu da, egingo duan errek edo egingo duz dakitzenek. Orduan, zu zinen edo zuk egin duzu ez du inorrek egingo, sensazio hori aitz barneratua genuen, ez bakarri bertxotan, ez atalda gaztetxeak egiteko, edo aitz barneratua genuen edo guk edo inork edo, ez garai hortan. Beti izan dela gure, kolektibo baten behintzat dudetako bat, zenbateraino egin daitekeen lehia eta gero aldarrikatu ere museuru berdintzale eta parekideak, eta artistikoa, eta parekoak, eta eta estetikoa. No. Nio bai duditzen zait, adibidez, marrazkilari batek, ez? Marrazten du edo marrazketa lehiaketa batera etortzen da, hor diferentzia handia dago. Duditzen zait, bertsolari bat ja plazara edoanean, edo txalometroa dela, edo ertzia dela, edo ateratze gutxa ja lehia bat dela, ja lehiatu zara gauza haunitzekin. Naiz eta ez izan txapelketa lehiaketa sariketa bat, naiz eta izan San Ferminetako bertso saioa. Ja lehiatu zara, azteko aukeratu izan zara doez hor kantatzeko, zer kantatuko duzu, txalo gehiago jotzi zute gutxigo, ja etzaiti duditzen bertzez disiplina batzutan adibidez da, artea edo lehia. Nik uste dut hemen ja, nahiz eta lehiatikan aratagoko saioak izan, ja lehia bat badagoela. Eta hor dago horregatikan adibidez igual kostatzen zaila inbertze neska gaztei, kantatzea mutil gaztei, baina gehiago. Ja lehiatzen da, bere buruarekin, zerarekin, gizartearekin, plazarekin, historiarekin, ja lehiatu zara nahiz eta gero bertsoa zerotik hamarrera inork ez puntuatu. Baina, nik uste hori aldi berean, bertsoari buruz ari garela, baina gertatuko dela, espresio artistiko guztietan, alegia, kontzertu baterako ditzen dizutenean, beste bat ere ez diote ditu, eta guai hori dena, guai. Baina, pentsatu nahi dut, edo ezakit, nun baitera iritsi nahi dugulako, eta utopietan sinistea garantzitsua delako, osea, pentsatu nahi dut, posible dela lehiari gabeko bertsogintza bat, eta lehiari gabeko artegintza bat, eta kulturgintza bat, eta edo ezakit, edo ala ezpada, ba, orduan ja lehen esan dudana gezurra da, eta lehia justua izan daiteke, eta borrokatu dezagun lehia justuaren alde. Orduan ezakit, edo lehiari gabeko bertsogintza posible da,
edo leia justu eta eroso bat eta parekide bat posible da. Ez dakit, baina imaginatu nahi dut bietako bat behintzat aldela eta horregatik borrokatu nahi dugula, bestela alperrikari garelako. Nik ez dakit, azken aldian kostatzen zait, plaza orokorra irakurtzea eta hitz egitea argi plaza orokorrari buruz, ze orain ere banindoan esatera, ez? Bai, eske hor dago plaza orokorra, orain egin duguna da, asmatu dugu plaza orokor horretatik kanpoko zirkuitoak sortzen eta beste leku batzuetan gauzak egiten. Eta ematen du ari garela esaten bai, ari gara plaza orokor hori hor utzita zirkuito alternatiboak osatzen. Baina horrek ematen du zirkuito alternatiboak zirkuito hutsean eta burbuila hutsean geratzen direla eta zirkuito alternatiboek ez dutela eraldatzen eta ez dutela osatzen plaza orokorra eta nik uste hori gero eta argiago dagoela hori ere plaza orokor horren parte dela eta eragiten duela horretan. Saio alternatibo hiek, zirkuito alternatibo hiek edo ja orokorrak ere bihurtzen ari direnak, ez? Sino era bat eragin dute ez bakarrik festetako saiotan, txapelketan, gaitegian, han hemen raizut azkenin elkarrekintzan bizi den mundu bada. Behintzat, diskriminazio positiboko zera baten, garai baten, bai saioko puruz, bai elkarrizketaz, bai presentziaz, bai izan garela, ez? Orduan baztertua sentikuna izenekan, aitz-aitz modu puntualean izan da. Min baztertua, oza, baztertua ez, bazterrekoa, bueno, bazterrekoa ez dakit, oza, bazterrekoa baldin bada subjetibidade bat bazterrekoa, ba, bueno, bai, segun, oza, hori ere erlazionala izango da, eta leku batzuetan gehiago izango da, eta beste batzuetan ez, esan nahi dut. Infernuko urteroko ekainaren 28ko saioan, ba, ene sentitzen bereziki bazterrekoa. Kantatu behar dut, hiru aste barru, altzoko betiko saioan, ba, horrez dut uste ni bezalako bertsolari asko kantatu dutenik. Orduan, ba, bueno, aldeak daude. Marra hitz difuminatek ustut, noski, senyora sariketa finala goza bada, eta osein alde igual bertze bada, minio, ez, gerota, ez, parte hartze elkartuagoa, ez, han parte hartzen duna bertzetan ere parte hartzeko ateak gerota ireki guau dikiula iduitzen zait. Ez dut rango azeleratuagoa, baina bai igual hausnartuagoa media baino, ez, minio, media gauza bada eta hausnarketa horiek ere nonbaitetik heldu dire, ez, bertsolariak ez dire autodidaktak, ez, izan dituzte, ez, formatzeko bide desberdinak, mugimendu feminista, bueno, gauza honitz, ez, bai ditzen zait, agitz rezeptiboa den mundu bat dela, ez, eta rezeptio hori gero gainera, ez, mikrofonora, errimatuta eta botatzen dela, orduan, bai ditzen zait, bere funtzioare hori biharko lukela, ez, zein dire korronteak, zer dere, eta horren bozera maile izatea ere. Nik uste, sozialki orokorrean aldaketa gertatu direla, belaunaldi aldaketa ez dela bertxotan bakarri gertatu, alegia mundu ikuskeran munduan, kokatzeko moduan, eta mila gauzatan gaude beste leku batzuetan, bertxotan, bezegit, musikan, pinturan eta ziklismoan egongo gara leku ezberdinetan. Orduan, ba bueno, hori bertxotara ere etorri da, eta zorionez, bertxotara ere etorri da, eta ba lehen igual gatazkagune ziren eta ba bueno, ez dakit, bai gatazkatsuak ziren gai batzuk eta gertaera batzuk, ba igual gaur ez dira inbeste, baina horrek ekarri du beste batzuk bihurtu direla. Mio, idutzen zait horre ez, zikloa hori zela, ez, herrietan bertsolariak eta mantendu diren herrigunetatik desagertu ziren seksualitate mota horiek, gero hirietan indartu dire, errango nuke, ez, eta gero etorri dire plazara, taulara eta agurretara, eta ez, idutzen zait, ziklo horrela izan dela, ez, buelta bat egin dula, ez, lehenago, ez, oso urbanoa zela, gorputz seksualitatez normatikoak bizitzeak joan behar izaten zutela hiria unditara, eta pixkanaka, bueltatu direla, bide horretatikan, hirigunetatikan, etorriko direla bueltan, iduitzen zait. Esango nuke, ba, bueno, saiatu beharko genukeela, gaur egun inertzia batzuk eta bueno, ez dakit, kateatutako gauza batzuk identifikatzen,
eta hoiei aurre egiten nola bait, ba, bueno, bakoitzak bere arlotik ikusiko ditu, nik leku batzuetan ikusiko ditut, eta beste batzu beste leku batzuetan ikusiko dituzte, eta ni beste aldean egongo naiz igual, osea, baina alde txarrean, esan dut, eske ematen dela, galtzaien aldean, beti ez. Derrepente garela, denari buruz kiston dauz narketak eta dauzkagula, eta denean superkoherentea garela, eta ez egin zer, eta bueno, etorriko da gero, beste norbait, beste leku batetik, eta esango digu, gontuz akomodatu gabe, Bai, nik uste ere irentzungo diogula. Bai, bai, nik uste ere. Jarrera... Baina, bueno, jarrera hori eduki beharko denukela orokorki eta identifikatu zertan egin beharko denuken kolektiboki aurrera eta nola egin nahi dugun, eta zer merezi duen eta zerkez, eta bar.